Bilbaurria 2000ak Iberdrolari egindako mesedea orain Bilboko udaletxeak ordaindu beharko du eta zehazki 25,5 milioi ordaindu beharko ditu. Horretarako hitzarmen berri bat sinatuko dute eta hitzarmen berri horretan orain irailean 12 milioi euro ordaindu beharko dira. Horretarako ezohiko udalbatza bat ditu du Bilboko udaletxeak eta ez da kasualitatea. EH Bilduren ustez ezohiko udalbatza hori uztailaren erdialdean uda garaian egin izana. Uste dugu, azken finean, Bilboko udaletxearentzat erabat ruinosoa suertatu den hitzarmen hau jendearen aurrean izkutatu nahi izatea. Udaletxe honek ez ditu kritikak entzun nahi, ez ditu mahaigaineratu nahi Iberdrolari egindako mesedeak eta horregaitik uztailaren erdialdean planteatuko dute ezohiko udalbatza hau. EH Bilduko kideok ez gaude ados konbenio berri horretan izenpetuko diren konpromisoekin eta horregaitik txosten alternatibo bat aurkeztuko dugu. Baina batez ere iruditzen zaiguna da agerian geratu dela udaletxe honek jarrera berezia eduki zuela Iberdrolarekin eta 20 milioi hauek oparitu zizkiola. Eta uste dugu astearteko udalbatzan azaldu beharko digula zergaitik eduki zuen jarrera hau enpresa honekin eta ez beste kasu batzuetan egin duen bezala negoziaketetan sartzea. Uste dugu gainera agerian geratuko dela horren beste urtetan zehar aipatu duten zorrik gabeko udaletxe bateko eslogan hori besterik ez zela eslogana. Orain udaletxeko interbentoreak txosten batean esan duelako lehendabizikoz eta ofizialki udaletxe honek 50,5eko zorra edukitzeaz gainera orain beste 20,5eko zor bat gehitu beharko saiola. Uste dugu agortuta dagoela hiria eta instituzioak gestionatzeko kudeaketa eredu hau, non mota hauetako multinazionalen mesedetan gobernatzen duten EAJ bezalako alderdiek. Uste dugu 2 urte hauetan egindako lanak agerian utzi duela, agortuta dagoela hiri eredu hau, gestio eredu hau eta datozen 2 urteetan horretan sakontzen jarraituko dugu. Esandako gezur guztiak azaleratzen eta benetan pertsonen interesen aldeko hiri bat kudeatzen.